Helio atomoaren oinarrizko egoera aztertuko dugu eta horretarako bariazio metodoa aplikatuko dugu. Lehenengo eta behin, aurkeztu dezagun zein den daukagun Hamiltondarra, izatez hause da beste ataletan ikusitakoren berdina, hause da bat elektioari dagokion ekarpena, elektioen arteko elkarrekintza kontutan hartu gabe, bi elektioari dagokiona eta gero azkenik daukagu elkarrekintza, bi elektroien arteko elkarrekintza kolombiarra. Ikusten duzuenez, kasu honetan, jarri dugu, esplizikuki jarri dugu bikoa dala helio atomaren zenbakia atomikoa, ez? Gero ikusiko duzu zergatik egin dugun hori. Bariazio metodo aplikatzerakoan bere Hamiltondarra osotasunean kontsiatuko dugu. Hemen ez dugu perturbazio teoria aplikatuko. Orduan, bariazio metodoa kontsiatzerakoan daukagun lehenengo urratza da elektroien uin funtzio egokia asmatzea edo behintzat proposatzea zein izan daiteken adierazpen egoki bat. Bi elektroiek egoera berdinean egongo dira, orduan biei dagozkien ekarpen espaziala berdina izango dugu, eta diferentia izango dana da espin egoera, Pauliren esklusioen printzipio bete behar dutelako. Orduan, zein da egokia izan daiteken elektroien uin funtzioa? Hori da aztertu egin behar duguna. Eta horren ideia intuitibo bat ukitzeko erabiltzagun horrelako irudi bat. Hau da, demagun hause dala helioaren nukleoa, eta helioaren nukleoaren daukau bi protoi ditugun ez bere dagokion zenbaki atomikoa dugu bi, beraz, karga da bie. Gero bestaldetik, demagun, lehenengo elektroiai dagokion uin funtzioa dela eta berak osotzen duela lako karga dentsitate bat puntu diferenteetan banatuta dagoelako. Eta gero bestaldetik, demagun hementxe dagoela, beste elektroia, bigarren elektroia. Orduan, bigarren elektroi honek ikusten duen nukleoaren karga ez da bikoa izango. Ze beste elektroiek sortzen duen apantailatze efektu horregatik. Orduan, Gaussen teorema gogoratzen badugu naiz eta argumentu hau zera bat erdi klasikoa izan, bigarren elektroi horrek ikusiko lukeen karga efektiboa lehenengo elektroien apantailatze efektu hixe dela eta da hemen esferonetan agertzen den karga osoa izango litzateke. Eta elektroien karga kenduta, orduan, honek bigarren elektroiek ikusiko lukeen nukleoaren karga txikiagoa izango litzateke, bikoa baino txikiagoa izango litzateke. Eta argumentu berdina izango litzateke, lehenengo elektroiarako, bigarren elektroiak kasu honetan alako karga banaketa bat izango luke, eta lehenengo elektroiak ikusiko lukeen nukleoaren karga ere txikiago izango litzateke, bikoa baino txikiago izango litzateke. Orduan, argumento edo idei intuitibo horretatik abiatuta, suposatuko dugu, kontsiatuko dugu, elektroiei dagozkien uin funtzioak atomo hidrogenoidei dagozkiena dela. Baina berari zenbaki atomikoa ez dela bikoa, baizik eta guk egokituko dugun parametro bat izango dela. Izatez gure helburua izango da zeta hori parametro bezala erabiltzea eta hori da energia minimizatuz egokituko duguna. Vale? Orduan, bi elektroiei dagozkien uin funtzioa, hipotesi hori kontsiatzen badugu, ondorengoa izango dugu. Alde batetik, ekarpen espaziala, oinarrizko egoeran egonik, n berdin bat, eta L berdin 0 izango dugu, hau da, atomo hidrogenoide dagozkion uin funtzioak izango ditugu, gero bestaldetik, I0-0 harmoniko esferikoak, hau da, bat elektroi dagozkionak, bi elektroi dagozkionak berdinak izango ditugu, I0-0, eta gero azkenik daukagu espin egoera. Eta uin funtzio osoa derrigorrez antisimetriko izan behar denez, orduan espin oso egoera antisimetriko izan behar da, beraz, singlete egoeran egon beharko dute, hau da, S osoa 0 izan beharko dugu eta beraz MS ere 0 izan beharko dugu. Gora ezagun laburrean bada ere, zein den ekarpen bakoitzei dagozkien adirazpenak, alde batetik ekarpen radialari dagozkien adirazpenak, ondorengoa da, bi, zeta, baina zeta hori da zenbaki atomiko efektiboa, hau da minimizatuz lortuko duguna, beraz ez da bikoa, beraz, hau da gure parametroa, parametro bezala erabiliko duguna,
satia 0, ber irubiren, eber minus, berriro hementxe zeta hori agertzen da, erre bat zati a 0. Hori ekarpen errekin lotutako ekarpena duguna, gero bestaldetik i 0-0 ekarpena oso simple dugu, badakizu, bat zati erro laupi dugula, eta adierazpen berdina dukagu bigarren partikularako. Beraz, ja badaukagu, agian, variazio metodo aplikatzerakoan dagoen gauzarik zaiena, ez? Uin funtzioaren proposamena. Badaukagu hau. Zein da bigarren urratza? Bigarren urratza izango litzateke, Hamiltondar guztiaren uin funtzio horri dagokion batez bestekoa kalkulatzea. Hori da egin beharko duguna. Beraz, gure helburua izango da kalkulatzea zein den Hamiltondarren batez bestekoa uin funtzio horretan egonda. Hamiltondarren ere ekarpen diferenteak ditugunez, orduan batez besteko horretan ekarpen diferenteak ere bereiztu ditzakegu. Alde batetik, bat partikulari dagokion ekarpena elkarrekintza kontutan hartu gabe. Gero bestaldetik, bi partikulari dagokiona, bueno, zer esanik ez, bat eta bi partikulari dagozkin batez besteko horiek berdinek izango dira, orduan bakarrik bat kalkulatu beharko dugu, eta azkenik daukagu elkarrekintzari dagokion batez bestekoa. Gero bestaldetik, Hamiltondar bi hauetan daukagun ekarpen horretan, energia zinetiko eta energia potentzia daukagunez, orduan bakoitzean bereiztu dezakegu energia zinetikoari dagokion ekarpena, energia zinetikoari dagokion batez bestekoa, gehi energia potentzialari dagokion batez bestekoa. Energia potentzial honetan ez da zeta zenbaki efektibo hori agertzen, baizik eta agertzen den zeta hori bikoa dugu, ez? Adierazpena da minus bi ekarratu zati lau pi epsilon zati zero, basati erre bat. Bueno, beraz, azken finean gu kalkulatu beharko dugu hau, hau, eta elkarrekin zari dagokion batez besteko. Beraz, hasiko gara, behintzat, bi hauen ekarpena kalkulatzerakoan. Nola egingo dugu hori? Horretarako, gogoratu beharko dugu, hortxe ikusitako, erabilgarria izaten dugun, birialaren teorema. Barkatu. Hemen gogoratu beharko dugu birialaren teorema. Birialaren teorema. Beraz, hementxe, egun pizka bat gogoratuko dugu birialaren teorema. Birialaren teorema, segun eta zein den daukagun Hamiltondarra, diferentea da, kasu honetan gure interesan zaiguna, da birialaren teorema aplikatuta daukagun Hamiltondarra hidrogeno atomo hidrogenoa diario beto, dagokion Hamiltondarra denean. Orduan, gure Hamiltondarra atomo hidrogenoideari dagokiona denean, hemen txagertzen da, zeta zenbaki atomikoa agertzen da, atomo hidrogenoideari dagokionez, pasati erre. Orduan, guk hause dugunean, orduan, badakigu, guk hemen txegoian jarritako fi zeta hori dala, eraz justu jarritako R bat 0, I 0, 0, dala oinarrizko egoerari dagokion uin funtzioa. Non, hemen txagertzen den, zeta zenbaki atomikoarekin. Horrek ze esan nahi du, Hamiltondarraren, batez bestekoa, oinarrizko egoeran kalkulautako batez bestekoa, dala, gora ezazu ezein den adierazpena, minus zeta karratu eberlau, zati bi laupi epsilon azpi zero karratu h barra karratu eta oinarrizko egoera izan orduan n berdin bat dugu bestela bat zati n karratu izango denukeen, bai? Orduan hementxe daukagun ekarpen zeta hori kenduta ekarpen beste ekarpen guztiari hidrogeno atomari dagozkion oinarrizko egoera izan da jar dezagun, hau bestera batean, ez ikusteko zetarekin duen menpekotasun esplizitua zuzenean ikusteko, hau se jarriko dugun, non hau dugun oinarriz hidrogeno atomoari dagokion oinarrizko egoera izan da. Hau da, minus zetakarratu bider, gure 13,6 elektroivoltoiek. Bueno, hori alde batetik oinarrizko egoerari dagokionez. Baina kasu honetan,
birialaren teorema aplikatzea gora ezazue zer dala. Bueno, birialaren teorema azken finean, ematen duena da, oinarrizko egoeran, energia zinetikoa eta energia potentzialaren arteko, batez bestekoen arteko erlazio bat. Eta kasu honetan daukagun energia potentziala, hau izan da, bi hauen arteko erlazioa hause du. Hori alde batetik. Eta gero bestaldetik, zer esanik ez, energia zinetikoaren batez bestekoa, gehi energia potentzialaren batez bestekoa, gau, zer esanik ez, hoize beti dugu Hamiltondarraren batez bestekoaren berdina, hori beti agertzen da, ez? Orduan, hementxe ikusten dugu, eta Hamiltondarraren batez bestekoan adierazpena, badakigu zein den, justu hementxe daukago, Z karratu bider E0 atzi. Bueno, orduan, ba, bi erlazio hauek erabilita, zuzenean atera dezakegu zein den, energia zinetikoari dagokion batez bestekoen adierazpena, eta energia potentziali dagokion batez bestekoen adierazpena. Beraz, energia zinetikoari dagokion batez bestekoen adierazpena, da minus Z karratu E0H, hori alde batetik. Eta gero, energia potentziali dagokion ba, batez bestekoa, da bi Z karratu E0H. Beraz, ja, lortu ditugu, zeintzu diren, energia zinetikoari dagokion batez bestekoaren adierazpena eta energia potentziali dagokion batez bestekoa. Oso ondo, eta bi hauek dira gogoratu behar ditugunak. Zetarako, hemen txekoian, bi adierazpen hauek, goian ditugun, bi adierazpen hauek kalkulatzeko. Bueno, hemen txekoagun bat elektroiari dagokion batez bestekoari kalkulatzea, da zuzenean hemen txekoagunaren berdina. Hemen txe daukaguna, hau dugu berdin, hau da berdin, hemen txe dugunaren berdina. Ze energia zinetikoen eragila da hemen txe daukagunaren berdina. Eta hemen txe daukagun uin funtzioa da, honetarako heliotomorako proposatu dugunaren berdina. Hemen txe bakarrik baten ezaugarriak da, guri interesatzen zaigun. Hau da lata orduan, hemen txe daukagun adierazpena da minus Z karratu E0H. Hori alde batetik. Gero bestaldetik, hemen txauko energia potentzialen batez bestekoa da, emetik ondorio estatu dezakegu. Baina pixka bat diferentia da, hemen txagertzen den V honek badauka Z esplizikuki hemen. Aldiz, hemen txaukaun V bat honek Zen ordez bikoa bat daukagu. Orduan, honek Z honen ordez bikoa dugu. Beraz, segin behar dugu, hau honekin erlazionatzeko. Hemen txaukaguna izango da, hau sati zeta, honek duelako, eta bider bi. Beraz, hau da berdin, hau sati zeta bider bi egiten badugu, da plus, argi ikusteko zein den ikurra, lau zeta E0H. Bueno, beraz ja lortu dugu, behintzat daukagu ja, energia zinetikoan batez bestekoa, energia potentzia batez bestekoa, integralek egin gabe, zeholako integralak egitea, ez da, bat ere gauza makala, eta ja, bueno, ja, ingrediente interesanteak ditugu, ze gero daukagu bestaldetik ekarpen hause, ere daukagu, baina ekarpen hause baita daukagu izango dugu baita minus Z, bestearen berdina, Z karratu E0H, gehi lau zeta E0H izango dugu, eta, claro, geratzen zaiguna da, hau egiteko. Eta hau da pixka bat zaila, ez da, lehenengo aldiz, alako ekarpena edo alako integrala geratzen zaigula, baina hau pixka bat zailagoa dugu. Horren gora ezazue, jarratzen bat dugu, ja zuzenean hemen zaukagune geratzen zaigun integralen adierazpena, holako gauza bat izango litzateke, ez? Jarriko dugu beste kolore batean argitzeko, argiago ikusteko ekarratu, beraz, elkarrekin zaila dagokion ekarpenarekin, ordezkatzen badugu, ekarratu zati laupia espinazio, integrala, diferentzial kubo R bat, diferentzial kubo R bi, uin funtzioa psi bat, R bat, denbolo enkarratua psi, barkatu psi bat ez, hemen txe, psi zeta, daukagun uin funtzioa psi zeta, baina bakarrik, bigaren partikulari dagokiona, bale? Eta sati R bat minus R bi. Bueno,
Ahole egiten badugu, hemen txaukagun adierazpena, hemetik geratzen zaigun adierazpena ondorengoa dugu. Berri esaten dizuet, interaus ez dugu egingo, baina ez da aldaketa bat egin bardo horretarako, eta ez da gauza erraza egitea zuzenean egitea. Bueno, hau da geratzen zaigu, ikusten zuen, minus ikura hausia agertzen den arren, hemen txaukagun energia honen ekarpena negatiboa denez, guztira positiboa dugu, ez? Bueno, beraz, ja, badaukagu, hau kalkulatzeko batez energi Hamiltondarren batez bestekoa behar diren ekarpen guztiak. Hau, gehiago, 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 gehiago dugu. Bueno, orduan, danak elkarrekin ba, jartzen badugu, lotzen baditugu, ja, azkenik, esan dezakegu, ba, egoera horretan egonek Hamiltondarraren batez bestekoaren adierazpena, edo guk EZ dituko dugula, hau da gure parametroa, dala, dana elkarrekin lotuta, hogeta zazpi, zati lau, bider zeta, minus bi aldiz zeta karratu, dana bider EZH. Hau se dugu? Zer da orain txegin behar duguna? Egingo duguna da, ja, azkeneko pausua, bariatzen meto aplikatzeko da, minimizatu egin behar dugu, atera dugun, batez bestekoen energia, ze parametroarekiko, kasuetan gure parametroa, zeta dugu, beraz minimo hori aurkitzeko, egin behar duguna da, kalkulautako adierazpena, zetarekiko deribatua, eta hau ze, zero egin, bai? Eta hau ze dugu, hogeita zazpi, zati lau, minus lau zeta. Eta hori, zero egiten badugu, metik atzeratzen zaigun, adierazpena ondorengoa da. Zetaren adierazpena, da, hogeta zazpi, zati amasi. Hala, gutxi gora bera, bat koma, hirurogeita bederatzi. Beraz, ikusten duzuenez, bikoa baino txikioa da, beraz, guk hasieran aplikatutako logikoarekin edo bat dator, bai? Orduan, hau hemen txaukagun parametro honekin ordezkatzen badugu, parametro honekin ordezkatzen dugu badugu goian ateratako energiaren adierazpenean, orduan azkenik, atera dezakegu zein den, oinarrizko egoerari hidrogeno atomari dagokion adierazpena. Hau da, hemen txe goian ateratako adierazpena egiten badugu, aplikatzen badugu zetaren balioarekin, hala balio honekin, ekarpen guzti hau ze minimizatzen duen, ateratzen dugun adierazpena da minus hirurogeita hamazazpi koma bost electric volt. Hau da, ateratzen dugun adierazpena. Hau zer dago, da, zuzena, da erabilgarria izan da, gauzak hobetzeko, ala zer, bueno, horretarako egin dezakeguna da, emaitza esperimentalarekin konparatu dezakegu, eta gora zazue, emaitza esperimentala da, txikora bera, hirurogeta hamazortzi, koma, larogeta hamazortzi electric volt. Bueno, ez da bat eretzartu ez, kasu honetan daukagun errorea da gutxi gora bera, euneko bat koma, oda, euneko bia, ez? Bueno, beraz, ba, esango nuke perturbazio teoriarekin konparatzen badugu, ba, itzerezko bekuntza lortu dugu. Hori bai, kasu honetan egia da variazio metodo hau ze bakarrik aplikagarria dugula oinarrizko egoera hori lortzeko, ez? Eta zer esanik ez, hasieran proposatutako ba uin funtzio horren erabilgarritasun horren menpe dugula. Baina benetan egia izan behar da itzerezko hobekuntza lortu dara. Beraz, hemen egin duguna izango da, ba, oinarrizko egoera, helio atomaren oinarrizko egoera beste erabatean kalkulatzea, kasu honetan egin duguna izan da, variazio metodoa aplikatu dugu.